Kaixo, Izaro eta Biok gaude hemen, eta bere 0 de enero diskoa kalean da dagoeneko, beraz, egingo du track by track bat, entzungo dugu osorik, bideoklip bat da, hasieratik amaierara dena segidan, entzungo dugu, eta berarekin xehetasun guztiak komentatuko ditu. Niretzako 0 de enero danan buelta oso hau, da Izaro 3.0 batek egingo daben edo egin daben zozer, eta zelan abenduako 30 urtengo ituten, nahi neban 30 minuteko pieza bat izeteko Izaro 3.0. Posgarren diskoa, baina bada zure 3. aro bat, esango dugu. Nire 3. aro bat. Zure aroak horrela banandu dituzu, Bai, ez? pixket sentitzot omera bueltatu nazela terapeutikoan zentzuen. Vale. Zoin berriro da terapia, baina Izaro persona bierrien, Izaro artistarena. Nahi oso ite trackliste, niretzako da mendi espedizio bat izango Vale. duen. Eta tracklist osue, dau kantu bakotxa pasatzen da mendixan puntu baten. 12 kantu die, eta dau igoera bat, igoera gogor bat, holan eskalada zati batekin. Gero dau gailur bat, hausnarketa puntu batekin, duala bat begira dauena igoerako mendira, eta Vale. bat begira dauena sendatzera, oza, jeitxiko garen aldetik, eta gero hau da sendatzeko jeitxiera. Ikusten ari zaretun bezala, kanta gehienak igoeran daude. Osa nahi du diskoak, orduan, kanta gehienak prozesuaren alde ilunean edo ilunetik edo ilunari idatzizkiozula, ez? Bai. 0, Izaro. Bueno, eta hau klimatologia, klaro. Honen inspirazioen niretzako izan zen Yetia. Niretzako da, zelan egona zen azkenen gurtietan aukitzen gatazka bat gain esposizioakin eta zelan kudeatu hori. Momentu baten itxinitzen guztiz kanporako, momentu baten nahaztu jatan muga personala eta kanpokoa zer dan, ez? Eta niretzako hau bai izan pixkat Yeti hori, Yetiak berak lagatzen dotzula ikusten. Bai, esaten dute hartz bat ikusten duzuna mendian da berak nahi dulako. Hori da. Berak ikusi Vale. zailu, ja, kilometro batera uzaindu Bai, zailu. hori da. Ba, pixka sentsazio hori da, esatiana, erakutziko naz pixkat, lagako naz pixkat ikusten. Vale. Zango ditut gauza bat, nire ustez diskoko esaldirik onena hemen dago. Ah, bai? Bai, itxaron baina ez, espero. Asko gustatzen zait hori, ez dakit oso asko gustatzen ezberdinak dira, ez? Pazientzia versus espektatiba. Espektatiba. Niretzako importantie zalako bai, pixka bat da nire prozesu guztixe gain eksposizioakin zerrein. Eta bai izan guztiz hori denpora pasauko da, bai edo bai, azkenengo kantuen ikusiko moden hausnarketa hortan. Eta da, itxaron, baina ez egon, ez, danaia aurretik kontrol frenetik hortan. Itxaron, baina ez espero. Eta hemen jokatu dugu denpora guztixen fikzioa eta realidadea. Gustatu zait hori, osea, ikusten dira trantsizioak, ikusten da bertan lan egin duen jendea, keinu polita dela ere bai. Eta, osea, ez duzu nahi, osea, badaka kriston fantasia pila daka, baina ez da, tipo, pelikula bat irudikatu eta jazta, ez? Erakusten ari za metatzine hori dengo guztia. Ikusten duz beho dauela blurri, ez? Bai. Esan ideia berez. Baina mezu, Jesu Kriston Camelton. Ezin zan kudeatu. Ezin zan kudeatu. Vale, Eta bueno, erabaki ondo zan. disimulatu dago, Ja, baina bueno, erabaki vale. zan. Datu polita. Iparraldera, claro, esatu zutan ekaitz bat dala edo badago dela iluntasuna, pixkat, susmagarria da. Ze oso goxoa da kanta, polita da. Da pixkat, ekaitza baino lehenago dagoen bake hori. Bai, niretzako pixka da, udazkenak dekon magia hori esaten dara askotan, natura ederrena dala justo hil aurretik. Bai, bale. Jendea hil behar denean esaten da. Egoten dela De holako- repente egun bat izaten dula, eta gero hil egiten dela. Ba, pixka sentsazio hori, eta saiatu ginen aurora borealak ekartzen, izendalako niretzako inspo handi bat disko guzti zeiten aurora borealak. Eta izetie, etorri hona, zinera, nik holan imaginatzat, eta ikusiko gudanok elkarrekin Izaron mendi igoera. Bale, iparraldea zure buruan, edo kontzeptu bat da, edo toki bat da. Ez, nahi neben pixkat relatibotasun hori ekarri. Niretzako esan, iparraldera juten jarraitzen bozu leku berdinera bueltatzen zarela. Vale. Eta orduen zer da iparraldea? Horrela, bi detaile musikal, baterian, osea, ez zailaren kan, osea, zanatzen bat, detaile azkan, ez? Baterietan edo ritmo sekzioan, eta gero hemen dago, ez dela, bajoak kalkatzen dula ahotsaren melodia. Gauzatxoak. Gure bajista da Julen, txiki egiten dut zegulen. Ni azkerako diskuetan ez egoen zinderik, bajue ondo baina hor, baterizi ondo baina hor. Bere tokian. Bai, bere tokixen. Eta zan niretzako, como nahiko inbasibue, hasi zanien sartzen instrumentazio dana. Eta on ja ikesi dut, oin sinte pilo badauz, ja, diskontan. Baina bajue bai, oso oin gozatzeot,
pilo bat. Ez dakit zenbat denbora daramadan hemen. EDZ, DDH. Hau da nire set favoritoa. Baina ikusiko dugu zergatik. Oso ilun hasten da kanta hau, eta nahiko argitxu bukatzen da, Bai, argitxu, justamente... Gutxienez, harmonia aldetik edo bazka akorde maiorrak. Niretzako sentsazioa bai da ez, egotik urrika denpora guztizi mugidu barik. Bai. Eta da nahi zetie gero pixkat gezurrezkoak dira, eta hor ja ikusten da, dala... Dekorado bat, ez? Nahi naben pixkat artifizialtasun guzti horren zera bat eiki, ez batzutan iruditze jata... Eta gainera kantu batzuk ez da osorik, hemen moduen. Ba, ez da osorik. Ez da osorik, zen nahi naban 30 minutuko izeti orduan egin behar izan dutelako collage bat. Kostaz daizu, esanet, erabakitzea, hau kendu behar dut. Pilo bat, baina bai egixe da hemen errepikatzen danez letra, ez dakizen bat denbora daramadan hemen etengabe ja hortik aurrera. Ezan hemen, bale, nahiko da, narratiboki ulertu da. Naiz eta pena emote osten, ze justo zati hortan hasten da parte koral oso handi bat, eta da Janus Lester. Abi da. 30 koro piezatan, epistatan. Niretzako da kanto usaldi bat trostan. Ja, bakoitzak imagino da xena. Osea, nora baitera zoaz kanta honetan edo, edo ibilbide bat iten. Eldu nahi oso nora baitera inora ez hoi ez, da como hortxe geldi. Aguacero. Osea, bakit pianoa ikasten egin zinela, ezagutzen jarako. Baina hemen ematen du pianoa jotzen duzula duela 15 urtetatik, ez? Berez, obviamente, garazi grabatu dau pianoa. Eta nik ezin dut garazi jotzen da bendana, baina nik idatzi naben nik kantue pianoz. Eta banau pixkat hor lantzen. Eta kantu pila bat diskontan idatzi ditut pianoz. Eta nago supozik, eta nire banda bai, ze nau tono estandarrago. Esaten da, gitarra ondo dagoela konposatzeko, baina akorde aldetik pianoak aukera gehiago ematen zizula, eh? Bai. Eta oso pozik nau, ze pixkat aldatu oste kolorie. Pieles en tempura, esatez hemen. Bai iruditzen zait esaldi bat neologismo bat ez dela, ez? Pieles en tempura. Osea, ez dut inoiz entzun, ez irakurri lehenago edo... Eta bada niretzako saiatu nintzen ahultasuna plasmatzen letratan. Tartun da pixkat hori ez, katedral huesuda, aguantando el aguacero, pieles en tempura, eta gainera pieles en tempura da kriston denterie. Ez? Eta pixka bada sentsazio hori etortzen baldin bazara norbaiten gana nun dauen apurtute, ezin dozu tratau bardin apurtute ez dauen persona bati moduen. Torren etortzen bazara neguen, beru mondi kostezu. Eta pixkat hori da. Gancho asko guztien zait. Si vienes en pleno invierno, tienes que darme calor. Calor, osea, iruditzen zait... Guai dau. Pegatuko dela, ez dakit. Karo, hau ere moztu duzu, ez? Okeraz nago. Osea, ze kantak... Hemen lehenengo estribilloan azkenengo estribilloa da. Vale. Aldugu komenta, mesedez. Plano hau. Hau izan zen nire plano bat arginekona. Nahi naben infinito baten hasi puntu txiki bat moduen. Eta ekarri urbildu. Eta igual jentiantzako da, baina super zaila da, Claro, teknikoki hori, ez batera ditua, baina postprodukzioak egin behar da. Karo. Zintzea joan, ez dago platoa handirik, kilometrotara dago platoik, baina bai oso guai dagoela hasierako efektu hori. Gustatzen gaina trantsizioa, ez? Aurreko kantatik honea, ematen du kanta bera dela, edo oso suabea da. Pentsauko zu trantsizio gehi erreza dela, baina kriston zaila da. Gidoia guain ebanien, zailena izen zen trantsizioek pentsat, eta gero nik pentsatzen ju trantsizio batzuk igual ez dira realak. Karo, zaila bienako, ez? Egia, zure aldetik ere badala ausarta, honekin aurkeztea aro berria, ze zure aldetik badare bai aldarri bat, nik uste, despistatzera ere bai, atearako naiz eta honekin aurkeztuko eta. Eske azkenin egize da zuzera persona bat eta zuk erakustozu gauza bat egin dozune. Eta emoten dago egin dozun hori bakarrik zarela, zu. Niretzako justo diskontan bai dela diferentie amorrua dauela. Torduen egize da nire amorrua eta nire ongizatik ez daukie produkzio sonoro berdine. Ez dauzkongak eta kontrabajoa nire amorruan, baina bai ongizatien. Torduen egize da amorrue, holan invierna bela niretzako dubstep. Izarrofien. Sinte hauek, baju hau, elektronika guzti hori, lotzen duzu amorruarekin zuk. Bai, ni bai. Bada oso provokatzailea, oso desafiantea estribilloa, ez? Zuntxitu, horrela, luzatzen asko hitzak, eta koreografia badera berean, asko gustatzen zait koreografia, nire favoritoa da, nola, hola egiten zuten, alborak egiten zuten pausu hori. Hau. Badu puntu naif bat ere bai, nik ulertzen duana, hauskortasun bat ere bai erakutsi nahi hemen. Suntzitu nazazu, albazu, por cierto, hori Gipuzkoarrez da edo, de repente pentsatu dut, zaro? Garazik esaten dau, Lizartzan, ezberak esaten dau. Eta nire bikotik Gernikarrak bebai esaten dau, orduan ez dakit, baina egixe da, idatzin ebanien, eske esaldi hori nik idatzin ebanien, sun hori da, esan naben, eta gero, suntzitu nazazu, albazu, ja sartu dira.
metrikaldetik hor, Bum. perfecto sartzen zen. Baina, bai. Eta badago oreka hori, ez? Tipo, Bai, bortitza, bai. baina era berean, auskorra edo ez da, tipo... Ez da, bai, arroa esango. Hori da, hori bai, da. Bai. Bukarak ekartzeit burura, You Should See Me in a Crown, Billie Eilishena, zuk erakutsi zen nire kanta hori, Bai. duela 30.000 urte, eta badu roi hori pixkat. Bai, badeko rollo hori. Niretzako, justo You Should See Me in a Crown dalako gai amorru. Handiko Bai. kantu bat eta egize da, inspiratu nazela bastante, ze kantu keiten da berba amorruana, hori kasiot on ja ekoizten beste seguritate batekin edo konfiatzen gehiago igual nire instintora, eta zetiaz eske hola nahi otzunatzi. Eta hortarako inbida, referentzi pila bat topau, klaro. Zuk ondo transmititzen dituzula sentsazioak, ez? Azkenean, nik nahet kanta honek hau eragitea edo, eta Hori da. referentziak esan duzuna. Pues, begira artista hau, eta bueno, horrela gintzen pixkatu. Bai, eta nire banda gai zentzurtan deitzotziet nire itzultzaile neuronalak. Zaurek bai die kapazak gero, ni burun dekotena eiteko gero fizikoki. Campamento base. Campamento base. Bueno, a ver, inverti dau, nien ez bat ere yoga aditua, baina... Esan biotena da, ikusi egin momentu, betxen jankake? Ikusi esun? Osea, yoga irakasle batek esango lizuke, ez dago perfektua. Ez dago perfecto, baina bakizu zeba, usan hormigoie, deukena pixkat gotele Bai. lurrien, eta hemen pintze esan dana pipipipip, eta gainera, Katengoiak eta, esan laue. Zeuen pixkat okertute, eta benetan esatotzuet, what an abdominal work. Postura nuk esan super argi. Nik esan hotzen jaiotzi koreografoai, nik banek izan zer nahi naben egin korporalki bidixuen, baina hiru kantutan behar neban koreografo bat. Hemen bajoakin eta hotxekin ere bai, beste egin berdinak kantatzen nahi Eta karo, bajue, depende zelekutan entzutosun, entzuten da edo ez. Orduan egize da badala pixkat intro arriskatua zentzu Vale. hortan. Depende nure entzutosun, pentsatzozu desafinaute sartzen azela gero, pasau jatzon. Eta gero dau paneatute. Aurikular batetik bestera mugitzen dela, Ointxe. Si me guardas rencor, por favor. Hemen da, ez? Zailagoa da koreografia hau, jende gutxiago zaudetelako. Bai. Izan zenun pixkat beldur hori tipo aberni behaiekin zer moduz, ala nahiko lasa izan. Nik desenten saiatu neban, bilure banekon distantzia gehiagi gelditzien eta beraien artian, daizete pixkat. Baina, keba, gero nik banekixen, aparte jatorra diela, aparte profesionala diela, jaiotzek egingo bala zeo zer nire gorputzerako nahiko normalizauten neukezen movimentu batzuk izango zela igual, eta aparte nik beti indot kriston dantza pilo eta nire lagundanek gorroto naute pilo bat umetan behartzen ditulako playback danak eitera. Amets hori egi bihurtu zu, ez? Zure betiko dantzarako joera hori profesionalizatu eta esan, egingot koreografia bat, eta atxako nahiz, dantzari pro batzuekin, ni ere bai beste dantzari pro bat izan da hor, dantzatzen. Niretzako amets bada, eta nire lagun batek ikusi ban hau, hau bai izazela zu. Badago hemen, kaiateia, bada pixkat, isa eta besteaken hildoa jarraitzen Bai. du. Zakit berdinaz hitz egiten du, baina bada pixkat tono berean edo urrengo kanta bat bezala, ez? Bai. Cuerpo de goma, cuerpo de fantasma. Morale jarrik atera duzu tipo zein ze gorputz izan behar dugun? Ni hobeto cuerpo de fantasma, baina bai umetan, esan duten jolasten? Bai, Cuerpo rebota de explota, goma, bai. rebota explota. Esaten da baina bera da. Eta orduan pixka nahi naben nire umetako izaroi laguntza eskatu, eta esan, emon goztezu zure teknikak, cuerpo de goma eta cuerpo de fantasma. Nik hobeto cuerpo de fantasma. Isildu mese. Jarri baino lehenago, nik badakitzuk zaratarekin arazoak izan dituzula orokorrean. Orduan, suposatzen dut hortik joan dela kanta edo hitz solteak dazka. Samaten du amets gaizto bat. Da ansiedadea. Deko zunien buruen hainbeste gauza batera gertatzen da ezin dozunien entzun besta ulertu zer da behien pasatzen. Hau da niretzako agobixu. Egia dantzagarria dela, ez? Bai. Piano horrekin. Ba, eske agobixuk badeko punto delirante hori, ezta? Bai. Pixkat dekadentzia hori, eromenaren dekadentzia, ez dakizelan. Bai. Beldurreko pelikulak moduen eta holan. Atzokitan ezin da jo esaten duzu. Zergatik da hori edo? Behi ba, hau justo idatzi neban ezin zanien jo antzokitan, Osea, pandemian. pandemian. Orduen literalki ezin zan jo antzokitan. Eta orduen egize da horrekin nahiko raiauta gelditu nintzela deseskaladan. Ze emote ban, gero etorriko da udara, baina emote ban udara heltzen zanien, dana berriro martxan jarriko zala, zila izetik kanpo gongo ginela, eta ja gongo zala soluzionatute asuntue, baina ezin zan jo antzokitan. Claro. Jo alzan kalien, Claro. eta niretzako izan zen momentu bat nahiko apurtzaile. Claro, antzokiak badira zuretzat, habitat naturala, Bai. orain arte gutxienez. Bai, Osea, igual gehiago jo duzula antzokitan, kalean baino, festivaletan baino, edo herriko festetan baino, ez? hori da. El mundo no es un buen lugar. Claro, el mundo no es un buen lugar. 30 minutu, kantu hau kendu neban. Segaitik kendu neban hau, grabatu dugu ontarako, baina limonezeko aurkezpen jiran jo gendun. Claro, aurretik Ni jo jo neban. Eta horregaitik esan neban, bueno, bat kendu bihar baldin bada, hau kenduko segixe esan,
esaldi hau da pixue daukena, el mundo no es un buen Ez lugar. duzu kendu, osea, Ez. hau dago, osea. El mundo no es un buen lugar. Tonua edo kutsua edo bada rekonfortantea edo babesten zaituena edo jasotzen zaituena, baina letra ez. Tipo, Nana bat da. nana bat da, baina letra nahiko iluna du, Bai. osea, ez da lo egiteko letra bat, ez? Ez. Eta bada etxipen puntu bat badu ere, bai. Bai, hau daia gailurreko lehengo, Eta da lehengoa hausnarketa puntu gero diskoen entzuten bagozue osorik badeko haize bat, baina ja oso hotza esango da, ja gailur baten egotian haize bat. Eta hau dau begire paret txar guzti horri eta horregatik da el mundo no es un buen lugar. Bada gailur bat, nire ustez ere bai, onartzen duzunean mundua ez dela babesleku bat edo toki on bat, tolerantzia handitzen duzu gauza txarrekiko agian. Bai, niretzako da el mundo no es un buen lugar, baina bizitzak polita izaten jarraitzen du. Egixe da, justo 30 urte ingo ditutela, nik pasatu dut nire 20 aroak, sinistuta, benetan aldatu aldiela gauzak, bla bla bla. Un pixkat nekatu hau nahoia horrekin. Ja. Penie motozte, ze ikusten hasi identifikaute nagusi batekin esaten sostena ni 20 urtekin ikasiko zu 10 urte barru. Dana ezin dela aldatu, baina... Bueno, Ai, limoi ondo. Ez dakit keinu bat, bueno, a ber, keinu bat da, ez? Limoien aroari, nahiko aro emankorra eta luze izan zela. Eta bada ere bai keinu bat, lehengo izar hori, ez? eta gainera bada pixkat letra diferentiek hartzen jut, adibidez... Etxe bat izan gabe. Koiarak. Koilarak, torduen bada hau, hori, collage pixkat, eta nire aurreko izarbei pixkat, bueno, barkamena gauza batzu gaitik, eta eskerrak beste gauza batzu gaitik. Eta mantendu gendu zen niretzako patuko hauek, ze gainez posizio hortan, sentidot askotan jende askok nigan, askotan zapaldu nautela, edo nigandik pasau diela, ez zapaldu goitik bera, sino, nigandik pasau diela kontu gehien euki gabe markalagak guten ala ez. Zentzu hortan bai nire banda eta nire lankidiek bai beti biltzen dira kriston kontu piloaz, Patukoekin. nigan patukoekin. Tardonek bai nahi neban esan, sekule faiatzen esaten jentie, hauxe dela ez. Eta gainera, ikerrezin izan zen etorri, ze operau zuten divertikulitis aukibalako, patuko bai mantenduko guz bere omenez jaondo da, Iker. Nire gustatu zait asko kanta hau. Heriotzak ez du hildakoa berriro hiltzen hori da, oso apokalipsis zombiko esaldi bat, ez? Osea, zombien pelikuletan beti esaten den esaldi bat da. Kentzen ari zera jaka pixkanaka hemen bideoan, baten du konsolatzen zaituen kanta bat dela, ez dakit horra den. Bai, nik pasadan urtien nahi egon nintzela pasatzen nola nahiko tristura askokin, ze, bueno, gauza asko lantzen eta ataratzen. Hau bai izan zen niretzako, bueno, disko hau da nire sendatze prozesu hori. Eta ja hemen azten az mendixe bajatzen. Eta kantu hau idatzen ebanien, zan behin da berriro kantatzen hotzen nire burua jakorretzen az baineran sartute, ona arte. Eta kantatzen hotzen denpora guztixen, niretzako kantu hau dalako errepikatzen baldin badozu askotan, momentu baten sendatu ingoza. Eta niretzako kantu oso kutxune dago, egiz esan. Zergatik da tristura artistetan hain arrunta, ez? Billie Eilishek behin esan zuen. Bai. Esan zuen, ezagutzen dituen artista guztiak triste daude. Gainez posizioa dalako oso gogorra. Eta tristurara eruten zaitu, disoziatzen zaitu, tristurara nekeak bete bai tristura ekartzen dau. Danaiko gaitz arrunta, maila diferenteetako jentie dagoena biztan. Baina gero egixe dana da bai kondenatuta gauzela eitera exorcismo hori. Ze hori da benetako egiten da bena gero zu partekatzen zabizena. Baina zaila da danen arteko kudeaketa bat erutie. Dauzkoro pilo bat kantu hontan, asko kanta hona nire gainetik. Eta bai izan niretzako pixkat hori galtzie zure persona, ez dakizu ja zure ekoa nun gelditu dan, nork esango da ben ez dakiz zer, zamat ze edadura dekon zure gorputzek benetan. Eta hemen udara, pixkat sendatuko gaitulakoen beti. Udara figuratibo horrek, ez? Las llaves de tu casa. Hau da horrela norbaiti dedikatzen diozun kanta bat, eta norbaiti zuzentzen diozun kanta bat. Nezu jakin? Bai. Ja, azten zarenien irtetzen tristezitik eta azten zara benetan bueltatzen zuregan eta azten zaikusten ke guai bizitzara konektatzen. Konektau arazi ninun persona hundienetariko bat da nire bikotie. Iterkoako. Berak bintzatuzte gauza txorrengaitik fastinatzen nazela. Baina niretzako da, kriston fuertie, munduen dauen persona guztixekin, zu norbaitetaz maite mintzie. Eta persona hori zutaz maite mintzie bueltan. Uotar diotz. Kointzidentzia hori.
Eta egixe da ni egon nintzela, bueno, Aitor eta seko maite mindu nintzen. Eta ez naben pentsatzen amaituko gendunik elkarrekin eta Osa hori aldebikoa zenik, ez? Hori da. Zaten, zena izango da aldebikoa. Osa, inbeste jente gauz mundu honetan, justo ni. Koinzidentzia hori gertatzien, niretzako ezagutu, bera ez erdi ezagutzenen bilenien enaben sekule pentsauko, bere etxeko giltzek zabalduko ebiela nire etxeko atie. Vale. Como las llaves de tu casa abren mi puerta de todas las puertas del mundo. Eta orduen, egixe da, entzutut emakotxen atie zabaltzen da bela, niretzako da, como, toma, zan plan nire atie da. Bate berdina. Izango esan moduen, destiny. Baina niretzako guai dauzelan maitasunak egiten zaitun indartxu edo boteretsu, eta niretzako berdintzen da pixkat imaginazioakin. Eta horregatik da, puedo ver las flores, como las ven las abejas. Da puedo. Osea, botere ilusio hori, zaskotan ilusioa Bai. ematen dizutela, Argi hori, ez da, esatie, es que no puedo ver las nubes, aldot. Eta orduen niretzako bai da, como, hau da momentua, hau, pixkat nik gogartze uste, basagoen serie hau. De oa. Vale, Sartzen zarela, bai, trantze horretan. trantze hortan. Bueno, a ver, Movida. bukaera. Osea, bukaera bideoklip haundi osoko momenturik onena, ez? Begira hemen. Bai, eta hau niretzako superimportanti esan, zen nik nahi neban nik egin duten bidaia guztiko irudixek agertzie, esaten da moden Osa, pelikuletan. simbologia guztia, ez? Momentu batzuk egoten dela, kasi hil naz eta ikusi dut nire Bai, bizitza bizitza. guzti esat. Ba, nahi naben hori egin eta esan, what a journey. Gusten zai pixkat kezka horpegia, botatzen zaituztenean. Zein, Eta gero jasotzen zaitu eta esatezu, we did it. Eta kantu hau da azkena, todas las horas que quedan, es inevitable. Bizitza pasauko da igual. Zu nola zauden aparte. Eta niretzako importanti esan, soinu banda bat eikiek kredituetan desmontajearena. Ze iruditzen jata, dana dala gezurre, baina gezurrez izetiaren dana da egixe. Osa, benetan zein da egixe, benetan egixe da hau, hemen amaitzen dela zurixe. Jende guzti hau garela Jere bastante. lanien. Oso Disney da gainera, Bai, soinu hau banda. super Osea, badu, Disney. ze soinu banda bat egin dezakezu. Osea, ez da hain epikoa, baina bada polita bezala, bada goxoa. Niretzako bai izan sentsazioa lortu nahi nebana zan kantu hau ikusten dan, klasik. Eta hau izen zen terapiako nire prozesua bukatu nebanien, behin paseatzera urte nintzen, aspaldi urte barik esan aben, kanpora noia. Eta urte nintzen, eta esan aben, sendatu naz. Eta sendatuko naz, eta estas aguas mañana llegan al mar, oza, bai, oza, gertatuko da, mi piel me responde, ya duermo bien. Eta hau bai izan, buah, heldu da. Momentuen zauzenien bidai bat egiten igual ez zara konturatzen momentu hori helduko danik. Baina heltzen danien da, Badakizu, hor dela. badakizu hor dela. Eta hori niretzako bai da, bidaia izten da bena eta señorei gino bat daula, señoras me saludan al pasar. Ze, benetan kriston pilo gozatzen dut señorekin berbetan, gelditzen hautenien kaletik eta holan. Eta izen den nire iparrorratza handi bat, ekartzen haute al centro de la vida. Eta egixe da, ez dakit topatzeo eta urengan deskansue. Eta heltzen azte egixe da, derrepente bizitzak egitozte ekarri, erdire. Esateot, bale, perspektiba. Hau da benetan, importa da benetan, es inevitable, así que... Osea, final paregabea, entarako. Bai. Bueno, gustora zaude diskoarekin. Gelditu naz oso gustora, niretzako igual bai da egin dodan diskorik borobilena, ambiziosoena, bai ikusentzun aldetik, bai koreografia aldetik, bai gero zuzenekoa prestatzerako orduen hau dana nola eraman zuzenekoetara, erronka hundiena igual, niretzako izen dana, baina usteot hau dala momentue eiteko hori, geratzen az gustora, izen da pixkat autojustizia, bai nik bai behar naben disko hau gelditzie kanpuen gogoratzeko bidaia hau egin dala. Izalo Andres, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta diskoa horrela barrutik erakusteagatik eta zorionak egindako lan guztiagatik. Eskerrik asko. Eta zuei ikusiko gara hortik kalien edo kontzertuetan edo dana delakue. Eta espero topatzi esuepe bai jarabe pixkat, diskonta. Zure musika